Gaur Agirretxu estetikan gaude, Deustun. Udari ongietorria emango diogu. Bertan, azala, txaskalak, polit-politak ipiniko ditugu, udari ongietorria emateko. Kaixo, Marian. Hola, Lua. Zelan? Ondo. Bueno, banago prest, Majo. Bueno, orduan zerekin hasiko gara. Bueno, ni pentsatzen dut igual asko beto egingo du aputxo eta zegina zinue. Bale. Eta zertarako da oxigenazio tratamentu hori? Hori dagona azala, zezuzaren eskatu gaztie, haukitzeko aputxo eta gobernaten aputxo eta urpegia azalaka gaukieko. Eta hola eguzki hartzeko, eta bueno, asko garutxo ekentzeko. Ze ondo. Bani banago prest, desiatzen gainera, Bale, Amentza itxunduko naz? Hasiko gara. Venga, ba. Eta zer erabiliko duzu edo... Barro gotzule daudez, makile ingo gotzut. Bale. Eta gero osten emo gotzuta toniko espeziala dela aurea, amamelizkoen urea. Bale. Iztu edeko zu? Ez oso ondo, keba. Nau erregin baten moduan. Honeaz da jabotxuet espeziala garutzeko, oza, desmakiateko osorik. Bai, desmakiatzea garrantzitsua da, Bai, desmakiatek endule lau. Eta gero, arten eta guztio batera segintzen du garbitxu ondo. Olako tratamentuak dira, azalarako izango dira ona, baina barrurako ere onak dira, relajazioa eta olako jendea gainera ez da joaten normalean olako lekuetara eta oso garrantzitsua da gainera. Kentzeko aputxo makilegi eta noperena iserdie eta horio noperena koipie aurtuten dana azalatik. Olako tratamentuak edozein pertsonak egin ditzake edo ez dakite azal berezi batentzako da edo edozein azalak... Bada tratamiento basie, hori da ona guztientzako. Ez dago alergirik emoten... Beze hori ez, horretoko homeopatia. Bai. Homeopatia da eta fitoterapia. Eta Marian, olako tratamentuak egitera badator jendea? Asko, oraina udia azten danen, gehienak etorten diez hau egitxeko. Zaskanen eguzkiko bronzeateko bere guzti osorik lotuten atzu polintxa eta uniformie kolorie eta guzti. Zenbatero egin behar da olako tratamentu bat? Hilabetero edo bi hilabetero edo ez edo bakarrik? Hilabetero izten da ona. Eta gero, operantza gure badaua lehen lau edo... Bai. Hori botoko zuen, tonik espeziala. Eta zen olako jendea etortzen da olako tratamentuak egitera? Bakarrik emakumezkoak? Edo gizonak ere? Gizonak bai hasi diez, gobernaten, eta gehienek gustatzen dutzen gobernaten izten direz, de primera. Bai, ez da? Gitxiena direz, ondino. Eta zer dira, neska gazteak edo... Neska distritariko. Bai, Eta dire distritariko era. Hombre, olako tratamentuak edozein pertsonari gustatzen zaizkio. Hau da gozada bat. Ni nau hemen, lo geratzen baina izan eskatu, zen hau, bueno, primeran. Ni motzut, rut espeziala, masaje egiteko. Zodeko oxigeno. Hasi berdue, behetik gorarte. Guzti osorik imini. Eta hau zer da, Marian? Maskarilla purifikante eta oxigenante. Horrek ideta egingo duzu. Azala, garbitxu, xorre lotu batzue, eta tonifika. Tonifikatuko zu.
ez ikuintzen da, bai arteri mitxedo gazie bate, ba, uregaz, toniko gaz, ze, begondu lotzen bada, asko beto kentzen da, bera osten. Zedeko mineralak, mineralaz beteriz dagoen. Eta ze mineralak dekoz? Ba, deko silizio organiko, magnesio eta manganeso, kobre, boro eta zink, eta beste batzuek ez akordaten orain, baina komponente bomba oso hori da. Eta dira azalarako beharrezkoak diren mineralak. Bai, da horixe. Orain ipiniko dizkit gaza batzuk, tonikoan bustita, eta horrela ja maskarilla ez da inbeste zikatuko eta gero kentzeko barrazago izango da. Ondo kendu behar dira maskarilla hauek, berak esan duen bezala, bestela mineralak oksidatu egiten dira azalean eta ja orduan ez zan izango hain tratamentu ona, orduan kendu behar ditugu ondo krema eta maskarilla hauek. Larrosan uregaz eta ganetik emilitzen da. Ondo zagoz? Bai, primeran. Eta zitze berdu, 15 minutu ingeruen. Nabaritzen dut, hazi freskor bezala, ez? Hori bai, esonez bai deko, dekot hori maskarilla egiten dekona, horrek minerariko zorik ez da, maskarilla mineralizante da. Eta nakatute dagoen pertsoni, bakentzen da hori kantzontzi be. Relajatu egintzen da, upegie, azala, eta duzi. Eta ganeraz, garbitxuintzen da azala osorik. Maria, nolako tratamentu batek zema balio du? Jendea pentsatzen du asko balio duela, baina arrazoia daukate edo zema balio du? Hau kostatzen da hemen, 20 €. Jo, super ondo. Eta zemat irauntzen dugu? Badaramagu 20 minutu bat, ordu erdi, baina zemat... Honeaz berdozu, 45 minutu inguruen. Oso ondo. Hasi arten eta amaitute arten, Bai. Guzti osorik. Eta gainera, tratamentu honen oberena da, azala ondo usten dotzula, baina gero gorputza ere, erlajatuta eta... Bere bai, orantxe da. Eta azken finean da, bere horrentzat, hartzen duzun denbora bat, ez? Dedikazioa, ez? Batzutan ez daukagula. Hori egira. Bakoitzaren txat, orduan, hemen lasai egotea. Bueno, orain, kenduko due, maskarille. Vale. Ez nahiko kremosoa, Bai, biguntxu ez da. Bai, biguntxua dago. Bai, honen ostien emango zut, kreme base, faktor de protección 5 gaz, edo ez 15 gaz. Udara begira, zenolako protekzio eman behar dugu aurpegian? 15 minimo, ez? Minimo, bai. Eta gero igual hortik aurrera, ez? Eta marrera arte edo? Bai, eguzkien
kontuzak berri zen da, ze, klaro, urtera hartuten doain beste eguzki, kontuzak berri zen da beti. Eta naiz eta hondartzara ez joan, baizik eta bakarrik kaletik urtetzeko era, ondoago edo komenigarria da botatzea zerbait, ezta? Osa, 15 gorantza, bai. Kaletik ibiltzeko, ez? Bakarrik hori. Ze batzutan ibiltzen gara kaletik eta ez gara konturatzen eguzkiak ematen digula, ez? Hori egideet ez duen mutena importantziri badeko, ez? Eguzki duztitarikoa da, Claro. Osa, kaletik pasten duenen, ondartzen egoten garanen, lekutu duztitin, batzik ez dakik uze pasten duen. Ez dute pentsaten daule eguzki baino, ondartzien baino. Eta ez da holan. Eta protekziorik ez botatzea, azkenean ez da oso ona salarentzat, ez? Ez. Deshidratatu egiten da. Eta gero mantxak urteten diez, bai, hori da txarrena. Zaru degenera egiten diez gehienak. Claro. Denbora pasten da gainen, degenera egiten diez. Horrek txisoko iberda beti kontuz. Eguzki ez. Azkaren eguzkien hobeena da gerizpie. Bai, hori egia. Naiz ni berriro, Honeko otabi, faktor de protezio otabi. Badago jendea gainera pentsatzen duela hori protekzio altua botatzen baduzu eguzkiak ez dizula emango edo sarela ipinikoain eta hori ez da egia. Ez, berdin duten da, ademaz lotzen da, azala politia eta uniforme duzti, kolori eta duzti, Bai. Bueno, lotu dazu politxe, Jo, bai, nabaritzen dut Espainetan eta dana. Zain egiten da zuzu? Oso ondo, Espainetan eta dana nabaritzen dut. Honeideko eta hausina, oso gozua. Ni nude. Honedeko kolageno be bai. Hidratante, kolageno eta gero hori faktor de protezio eta bi. Bueno, basagoz guapie eta ondo, eguzki hartzeko, beharrak egitzeko, bueno, guztitarikoa. Etzinez ez da mugitu, Oso ondo nabaritzen dut hidratatuta eta elastikoa. Oso ondo. Gainera, usain oso gozoarekin.